Atzerapenarekin iritsi da. Komunikabideen aurrean konzentratzea kosta egin zaio, baina azkenean luze eta zabal aritu da Tim Robbins 1984 lanaz. It's also the first time that we have, in my opinion, fully understood and realized the revolutionary spirit of Orwell's book, which is the realization of love. Down with Big Brother. Maitasuna totalitarismoa desafiatzeko. Izan ere Robbinsen ustez, esklabo izan gaitezke gizarte aske batean. I do what Big Brother tells me. 1984 George Orwellen lana duela 3 urte hasi zen taularatzen Los Angeleseko The Actors Gang taldea Robbinsen zuzendaritzapean. Ikusaren kezkak isladatzen dituen antzerkia egin nahi dute. We want to make vital theater. Antzerki bizia, zirraragarria eta empatia sortzeko gai dena egin nahi dute. And compassionate theater. Adibidea, Arriaga antzokian, urriak 6 eta 7.